Zeinuten. Ala sei izan dadia, eskerrik asko Jon. Ale zuri. Jon Abezetxea Aspeko intendentea sakeari botez erantzun dio Arteagak atzera zabaletak. Gainean da. Hau noraino. Zeus, errebotean, ia-ia boterik egin gabe. Ia-ia zuzenean sartu du errebotean. Bederatzi terdian bote egitera jarri du pilota. Aukera-aukerakoa zuen, baina Zeus. Atzi pilota kada ikusten zen, eh? Oso aurrean geratzen ari zela, entrenamendutan badakigu askotan zuzenean bota dituela horrelakoak errebotera, eta bai, esan dugu, noraino, abeira, ia margarren kuadroan egin du bote. Karagarri, amandu. Di biter ditik, baina sekulakoa izan da. Eta gero garrasia, eh? Gota duen garrasia, amorruz berea, horre izan edu. Bueno.